Bueno, ni Javier Uriarte Zugazaganaz, fikan jaio nintzen, 1954an, horrek esango da, hainbat urte daukadazela, 75 hain zuzen. Han magisterio eskolan urte bete egin nuen eskaz, handi bota egin ninduen, bai, eta eskola honetan hasi nintzen, Bilbo Hezkuntza Eskola Ofizialan hasi nintzen laboratorio klasek emoten, lehenengo urte izan zen hizkuntza eskolakoa, eta gero berton hasi nintzen ja irakasle fijo edo, bueno, irakasle moduan. Destun hasi nintzen, orduan frantseseko gramatika frantsesa emoten nuen eta holango zezenaz gogoratzen zer emoten, asignatura bi emoten ebazan. Hainbat urte egin nituenan, 5-6 urte bai gitxien ez emonitxu zen. Han, nengoala, irakasten nengoala, nik normalen irakasten nuen filologia frantsesaren fakultatean eta instituto de idioma zen, bertan. Eta behin eskatu guztien klase bat emoteko romanikaz, uste izan zela, romanikaz fakultatean. Eta ordu bete edo bi gehien ez jota izan ziren astean. Eta han emoten eban, jente, adineko jente, arrastiko klasek izan ziren, gaue edo ilundiko klasek izaten ziren, eta gehienak persona helduak izan ziren, ezta? Gehienak, edo abadeak izanak, edo seminaristak izanak, edadeko jentetxua, ezta? Ni baino zaharrabak gehienak. Eta han komentario de textos de longo egiten esan, eta euren artean egon zen, Mikel Zarate deritzen bat, eta Lezamako Asama. Eta gizon atsegin eta aurre beti zelango gizon esan zen, ezta? Altzadan ezenetzan giro honik erakutzi, giro hona edo esango dute irudi honik enutzen emon. Claro, izan nintzen irakasletxu bat eta aparteko klasetxu bat emoten etzen, edo zer. Dori esango dutzu, gero hainbat urte pasata gero, berton hizkuntza eskolan gangozara, zerostan, zelango aldie da ordurikona. Zer bata, eske hain jator, haitu liburu hau, hain jator hain jozue, hain ondot, hain eta horrek esango dugu, ordu nintzela hain jatorra izan, ez da? 1995ean, Franco bizirik egoala ondino, beren azken urtean, erabaki izan Euskal Departamentua sortzea, Bilboko Hezkuntza Eskola Ofizialean, eta erabaki izan izen eskolarena, goitik etorri zen, delegaziotik etorri erakun. Horrek esango dugu, delegaziotik etorri bazan, madailetik etorriko zala agindua. Eta harritzekoa da, Franco bizi zala erabaki izan hemen Euskal Departamentua sortzea. Bueno, ni nintzen ezer, nik enuen erabakirik hartu, hemen beste batzuk izan ziren eskolaren arduradun, Javier Obelar eta Jose Manuel Suárez izan ziren agortanaz. Zuzentezi izan zen Berazategi, gero Bilbo alkate izango zana. Eta ikasketara burue Ramon Sala Balust, katalana jatorriz. Eta ikaskari izan Mr. Weindel, Herr Weindel, alemana zen. Guk esaten genduen segurantzen gerria maitxuk eran, handik ospa egindako esan osala, gizon alemana zan guretzat. Zatzo zorrotza zan, no? Horrek esauzten niri, nu izan nintzen Euskaldun bakarra, edo Euskaldun alfabetatu bakarra goetu zan da, eta esauzten neuk hartu berko neba logran arduri, zer dara eta nik ez dakite zerra asunto horren ganien, eta zer egin biro da, ez dakite zer da. Bueno, zeu zara horren ardura dut, zeu konpontuko zara. Eta segintzen zan, eta, klaro, laster hasi zan Zaratia. Eta Zarata horregaz, hasi ziren influentzizek, indarreik, presioak. Batzuk etorri ziren Bizkaiko euskaren alde. Eta beste batzuk
euskaltzen diaren erabakiren alde. Enaz okortan zeizen okan gizonarek, okortan orduko denporan izen notiko izan zela euskaldunen giroan, ez da? Arek esaten ostan, Bizkaia ez dara baztertu behar, eta nik jakina Bizkaira oso maite nuen, eta maite dut, eta maiteko dut, eta hil artean maiteko dut. Nire umeak bizek dira euskaldunak, eta Bizkairaz berbaiten dabe, eta susten linoak esolo, eta orduan ezautun ebazan. Eta orduan ezauzten, irakasle oso honen artean duguzu bat. Mikel Zarate. Mikel Zarate, Jesus Eguzkiza, bueno, hainbat izen etorri ziren. Eta Mikel Zarate hori, esan etzen etorteko. Etorri esan, eta Mikel Zarate, koño, zuzara, bai, neuraz. Orduen benetan hasi nintzen bera sakonean ezagutzen. Orduen jakin nuen benetan bera lesamarra sana. Orduen jakin nuen nire osabaixeko eta lehengu zinen auzoko azala. Eta orduan hasi gintzen benetan akar ezagututen. Eta orduan hasi izan bera ez da, momentu hartan izan zen, gero esan zen, zelango aldia duen Javier ordurikona. Alde makalaz, ez da. Bueno, eta Mikel orduan ezagutu nuen, eta orduan hasi zen burrukia. Eta benetan oso txarto pasatu nuen euskararen inguruan sartu nintzenean. Oso txarto. Zer egingo genduan, nik enukan plantamentu zehatzik, jeuzein jatan asuntua, egin nuen nik eskatu. Eta batzukaz berbain, beste batzukaz berbain, eta pentsen nuen, Bizkairatik hasiko gara, eta Batutik amaituko dugu. Presiñoak etorri zen alde bizitatik, batzuk Bizkaiaren aldetik, eta batzuk euskaltzen ditik. Euskaltzen ditik, etorri esaten Juan Jose Arreta, Ricardo Badiola, eta besteren bat, eta Alfonso Irigoyen bera esaten etorri, neuk esan etzen etorteko, zenik Alfonso Irigoyen deustuko unibertsitatik ezagutzen eban, eta lagun nuen, eta lagun izan dut bera izan arte. Orduan, nik erabaki nuen, eta departamentu emerortu nuen, eta danak esosten baietz, bai zuzendaritzan, bai delegazioan Bizkairatik hastea eta euskara Batutik amaitzea. Orduan esan duen, lehenengo 3 urteak Bizkairaz esango ziren, laugarrena, orduan azkena zen euskara Batuan, eta titulurako aukera bat egongo zen, Bizkaira edo Batua, edo bintzat ja, mailak bintzat neurtuta egongo ziren, ezta? Lehenengo 3 urteetan metodologia bat behar zen erdaldunentzako. Edo, 2. 3. maila joten zirenak, mailak dana batera zigendu zen, gitxeo dakizinentzat, euskera bera formal duteko, ezta? Eta orduan egon zen metodo bakarra euskera zen euskalduntzen metodoa. Euskalduntzen metodoa hori zen inglesetik itzuritako edo inglesetik moldatutako da metodo bat. Eta zer egiten gendun? Euskalduntzen metodo hartu, fotokopiak Bizkairaz mini, Bizkaira moldatu, fotokopiak inetara, eta tara. Laugarren mailan, ostera beste metodologia zen, ja hori izan, alfabetatze mundua, alfabetatze sakona eta sistematikoa, ezta? Eta hor beste material batzuk, beste maila bateko erabiltzen ziren, eta hor merkauen egon ziren lago. Eta hor biarritzen eben, Mikel Zaratek eta Alfonso Irigoyen batez be. Eta gero, horrengan examen de aptitud, egitea sumailako azterketea. Eta, 2. urtera dugintzen zanien, segabentzen horrei, zerei, alfabetatzen inguruan ibizirenei, euskantzien inguruan ibizirenei, esan gintzen, ia etxiko euskuen metodo hori bizkaieratzen. Ez euskuen ez, inondik inora bez. Horren zein gendun, euskita bizak para gintzen zan, geukengo du metodoa.
Eta frantzesean ekin nuen esperientzia oinarritzat hartuta, frantzesean hainbat metodo erabiltzen nuen zuen, eta frantzeseko metodoak orduan, azkenengo modan, azkenengo giroan egon ziren prestatuta, hasi gintzen gube metodo bat egiten. Da horti sortu zen euskera bizitik. Eta ezin buruak berak dino zer zan, euskera bizitik hasi eta euskera batura jo. Euskera batua guretzat esan euskera bizia. Programazioa esan, lehenengo alkarrizketa bat. Alkarrizketa bat hori grabatu egin gendun, hor eguzki nagotza nagozi izan zen, nupe parte den horrengo gozetan, nik orduen Radio Nazionalaren biarretzen ebanez, orduen ni pleo izenaz beti, ontxe bebanaz. Radio Nazionalaren biarretzen ebanez, orduen mikrofonoak eta hor libre egiten ebazan, ezta? Radio Nazionalaren euskeraz, jakina. Metodo hori, lehenengo maila, euskera bizitik, gero bigarren maila preparatzen hasi gintzen zen, eta non etorriakun Gipuzkoatik atxineko niri irakasle bi, pasiotarrak eurek. Bata latiniko esan zana, Luis Mari Larrarte, eta bestia euskerako irakasle esan zana niria, Gipuzkoarra bera. Gipuzkoarra bera bizkaira dunak errespetatzen eta zaintzen zituena. Eta han egon ginen, bizkaitarrak, gipuzkoarrak eta naparrak. Eta hirurak lantzen zituen, hiru modalidadeak. Eta ez gentuen, bat arazorik alkarren ulertuteko. Ze gipuzkoarrak beti ikusten da bez, arazo gogorrak bizkaira dunak ulertuteko. Hori, ez da, gorreria bereziak ikusten da gipuzkoarrak. Hortik aparte goten ziren eskemak. Eskemak. Alkarrizketeak eskema horrek praktikan jartzen zituen. Jartzen gintzen eskemak ikasleak kontun hartu egin non diatorren hori. Eta gustatzen baduzu bastakit atea txikia da, atearen ondoren emizenke leioa, emizenke etxea, emizenke herria, eta txikia horren ondoan emizenke handia, ederra, galanta, borita, eta aditzakaz batera jokatek handuen. Hau da, kuadro eskematikoak agertzen ziren, hau da, alkarrizketak esaten ziren eskema edo programazioa burututa. Eta beste ziren programazioako bideak. Eta gero hortik aparte ariketak egoten ziren. Agertzen oza, nora zoaz, ni kalera noa. Nora doa, etxera doa. Nora goaz, herrira goaz. Eta horan guzek. Eskemak hori praktikan emiteko, ezta? Eta hortik aparte grabazioa egoten ziren. Nikelek, bera esan egilea. Bera aholkulari esan. Metoda esan batez be, eguzki eta nirea. Eguzki eta nirea. Nik egiten nuen, planteamendu orokorra egiten nuen, eta batzutan eskemak zelan, eskema nagusiak, eta gero praktikan eta eguzkik eroten esan. Eguzkik biarritzela egiten nuen. Bezki, gara mutil oso atsegin, jatorra biarlekurako beti prest, inoiz bez bronkarik, gizon majoa. Mik ere gamoten zuen alkuak. Hori baino, hobeto beste oso bat edo alango zerak, ezta? Hizkuntza aldetiko gauzak edo. Bera oso pozik egon zen guke hartu gandun bideagaz. Irakurgaiak esan ziren lehenengo mailakoak izan. Hirugarren mailakoak izan ziren, batez be. Eta hortan lora eder bat etxiozkon. Bilbo Herribarrez. Eta benetan, gure ikasleak asko basatu eben liburu horregaz, eta batez be guk. Nik ontxe be, etzen uste badakotela bat hon nino, badakot, ikusten dodanean, hartu egiten dut, eta horrealde bat, bi, hiru, lau, irakurri egiten dut beti. Eta buruz dakit, gizena. Bueno, berak esaten eman, Bilbo euskaldun ezin ezkero euskera salbatu egola. Bilbok inerran dizedeko lehens, ekonomia aldetik, finantzen aldetik, biharraren aldetik, gizartearen eragin handiz edekora.
berak uste ban hori, nik uste dut behar dana baina zukitxe dakola, Bilbo. Bilbo potentzia handize da, baina Mikelen asmoa hori esan zen. Euskara biguna, samurra, erreza, egin gure ban. Eta liburu horrek, Bilbo Herri Barrez horrek, argi erakusten duzko. Euskara normala darabil. Edozein euskaldunek ulertzen modukoa. Eta ez euskaldun asko dakizena, edozein. Eta gure hirugarren mailan oso aberazgarria izan zen. Eta gara beti erreza eta jatorra eta alaia ganera. Mikel esan ja gurean egon gaixotu zanean. Mikel ja orduan Deustuko Unibertsitatean bakarrik ibili izan usteot. Eta nik nosbeinka ikusten nuen bakarrik. Eta gero, jakin nuen gaixotu inzala. Eta denpor asko nuen ikusi barik. Eta non agertu jakun, pein, fiken. Gure baserri zen, beste gizon bategaz, ez dut, abadi ez dela berabe. Eta nik baneki zen gaixorik egon zana, neutzen kasu handirik egin pentseunen, zer pasako, grabea zara izango, ez da. Eta gugan eguntzen umiakaz, gozike, gure etxeak gozike edeko izena. Eta non agertu egeko, bani posandiz hartu nuen, eta berape bani ikusen ninduen, uste dut berak baik izela, non nengoan, eta baikizela aurkituko ninduela. Eta etorre esan, artez etorre esan, eta umiek anego zinen logetan. Bueno, horren ane erakutzi ostan, beran gizetasunen zati handi bat. Umiek hartu zituen, besarkatu zituen, mozuek, behaselango mozuek omazitzen gure umieri. Benetan, orduen erakutzi ostan, beste faseta bat, ez da beste alderdi bat. Oso maita gerria. Biguna, barrutik biguna zen, eta alaia. Eta beti jenteen artean bakea lortzeko giroan mugiten zana. Ni horretan radikaloa izanaz, behar bada biguna gona zelako, zangotu da. Berak beran buruengan zineztotez sendotasun arkitzen ebala, eta behar bada horregatik izan zen hain zabala, hain abegikorra, ez da. Nik izen hain txartu egon zanik, eta herri irratitik ditu ostien. Eta jota erretu nintzen. Gero, desaustien, ia joango nintzeken irratire, elkarrizketa eta iteko, eta Mikeli buruz berbeiteko, ez da. Joan gintzezan, eta hasi ginen elkarrizketa grabetan, eta berbak urten beharrean negarrak urtetan ostan. Benetan, sakonian sentidu neban Mikelen eriotzia. Mikel hain gazte joatea, ez da. Eta grabazioa gerat, geldituen bezen gendun, eta barriro hasi behar bezen gendun, ez da. Eta, bueno, barriro baina ez lehenengo momentuen, 5-6 minutu pasatan itxite, ez da. Neure zenera etorri nintzenen. Akortenaz, enterro egunean. Benetan, ez dut horren moduko enterrorik ikusi telebizioan akaso bai. Erlango, Aita Santu hildanien erlango kasurren batean, ez da. Gentea, zenbat jente batu zen nesaman egunaretan. Eta behitan dinotzut, hemen jente asko, egon da, gure hizkuntza eskolan. Orduen hirurogei lagun inguru esan ginen, irakasliek. Eta hortik aparte, irakasliek zirenak. Danak dekie gomuta ona. Danak, esaten, ke majo era ez den askoen, danak. Dakortenaz, nire lagun handi bat onia dana, eta bera ez da fededun antikoa, bogeto esan da, Mikel, ke majo era Mikel, ke hombre era Mikel, ke majo. Eta nintzat, ke majo, esatia, gauzan diza da, nintzat. Eta danok esan dugu gauza bera. Sentidu itxantela, hemen ez egotea. Benetan, min handi hartu nuen bere joan zanean. Eta gurako nuke beregaz egon, eta ez dut egon gona zela.
Gazte izan, sano gazte izan, gazterik izan.